Bai, novelak esango nuke bi gai nagusi dituela. Batetik dago gure iragan hurbilari buruzko memoria ariketa batzuk daude etengabe novelan zehar. Narratzailea, bizka gai horrekin obsesionatuta dagoelako. Da taxista bat Loiuko aeroportuan lan egiten duena, eta etortzen zaion bezero bakoitzari, segun nungoa da, nora doan, kontatzen dio, frankismoaren bukaerako ekintzaileen historiak. Bestetik, bigarren gaia da gure gizartean literaturak duen efikazia urrila edo jartzun txikila edo eragin eskasari buruzko gogoeta bat. Narratzaileak editoreak uste du bere eskuetan novela potenteoa daukala, karga politiko izugarriarekin, egilea hilda dagoelako, novela postumoa da, implikatuta daude inteligentzi zerbitzuetako agente batzuk, eta hala ere, ateratzen da novela kalera, eta ez da ezer gertatzen. Tramaldetik, muina hori da, idazle honen heriotza, pixkat Mikel Jartzaren traizioari buruzko novela bat egin nahi duelako, novela realista edo dokumentu bat, novela dokumento, eta liatzen dalako giro hortan, eta eskarmentu bat emateagaitik golpe batzuk eman eta hile egiten dutelako. Pixkat parodikoa da neurri handi batean, nik idatzi nuenean irripar txikiak eginez idatzi nuen, da uste dut irakurleak ere parre batzuk eginez irakurriko duela.